Erabaki importanteak hartzeko musika, tirapu. Oier, Ibai, eta Julen, berrizaren erekin mesedez. Zatozte. Ai, a ber. Jarri lehengo postura herberean. Orio, Sopela eta Amurrioan daude. Igual etzen duten espero, baina jazta, Iritsi da momentua. Ez du gehiago luzetuko. Orain, aukeratu beharra daukagu. Aukeratu beharra daukazue. Zuek denok, gaur ere, bi kuadrilla batera legia. Nor joango den etxera. Arbelak badauzkazue gaur ere, hartu zuen arbelak. 3 izen Oier, Ibai eta Julen. Eta zuek idatzi beharrekoa bat eta bakarra. Zuek kuadrillan ikusten ez duzuen horren izena. Ez dugun ikusten. Ikusten ez duzuen horren izena. Atzo eskatu genizuen bat salbatzeko. Argoitz salbatu zen duten, izajoa. Gaur berriz, kuadrillan ikusten ez duzuenaren izena idatzi behar duzue. Bai? Hartu denbora, beharra daina bentsat. Denbora ere izan duzue, lehendik ere, pixka bat zuen ideak eta egiteko, bueno. Jatorrenekin hasiko naiz, bale, Nara? Olatz, zuk ez duzu kuadrillan ikusten? Bueno, ba, nik Ibai esangoet. Ibai... Bai, ustet, bueno, ba, gehienak kostatzaiona izan dela gure artean sartzia. Eta, bueno, eta Oier ni para. Osea, ez dut ikutuko. Uste nahikoa sufritu nire aldetik ameintzat eta nola geratzea. Ibaik puntu bat orduan. Beste jatorrena, Nara. Zuk ez duzu kuadrillan ikusten altxa mesedez? Txuki barra hori. Ui? Ez du balio aldatzeak orain, Ez da. Bueno, ba... Ibai? Ibai. Ibaik bi. Janire, zure txanda. Zuk ez duzu kuadrillan ikusten? Ibai. Ibai. Barkatu, baina ezke Oierrekin kriston harremana daukat eta gainera bion artean, Julen eta zu artean, Julenekin oso harreman ona izan dut azkenengo egun honetan. Eta, bueno, barkatu. Naomi, zuk ez duzu kuadrillan ikusten? Ba, Ibai. Eske azkenen bari Oier ezautzeko gehiago, Julenekin ikuste hobeto maldatu naizela Ibairekin baino, eta zimaz eske ez daukagu. Lau, Ibaik, momentuz. Lautik lau, gainera. Kiniela balitz, aberastuko zinake, baina... Hobeluke. Aitor. Ba, nego dengoan beste taldeko bat esangot Julen, leno Argoitz salbatu, eta bain ez da justuan ustez bilak beste taldeko eri honitia, Julen. Sentitzet. Arrazoi horregatik. Lau ditu Ibaik, bat Julenek irantzu zure txanda. Zuk ez duzu kuadrillan ikusten? Ibai. Ibai. Bai, ez dut euki harremanik egun hauetan berekin 0. Nire maneta puskau zinunia, baina... Zero bat, no. Leire? Zuk ez duzu kuadrillan ikusten? Ibai eta oso txungo neukan, ez dakit. Polita jarri duzu, Eh? Oso polita jarri duzula, Ibai. Bai. Ibaik 6. Bukatzeko, Txurru. Zuk ez duzu ikusten? Ibai. Ibai. Azkenean Julen da Oierrekin konfiantza asko dakat, da orduan da markatu, baina hola da. 7 boto Ibaik, 8tik 7, bat Julenek. Beraz, Oier eta Julen hartuko zaituzet gero berriz, eseri mesedez zuen lekuetan. Gertatu egin behar zuen, bakarren batekin eta zurekin gertatu da, Ibai. Kaleratua. Hauek, ala erabakita. Espero zenuen edo? Espero nuen. Bai. Baina posik nago, biekin oso ondo eramaten nahi Oier eta Julenekin, eta haiek geratzea hemen, gustura geratuko nahi orduan.
hau izan da guztia. Eskerrik asko etortzeagatik, Ibairi beste besarka bat emango diogu denon artean, ezta? Besteak joan eserik entzuen dut. Agurtu ezagun Ibai. Ibaik platoa utzi behar daukalako. Amurriotik etorri zen kickboxing eginez eta alaxia joango da. Ibai Hidalgo, eskerrik asko eta beste bat arte.